Applied Mathematics, la Real Sociedad Matemática Española y Radio Euskadi. La charla de hoy nos la va a impartir Inés Garmendia, que estudió en la UPV también hace muy poquitos años, ¿verdad? Ha pasado después de terminar la carrera por distintos organismos, como son el Centro Tecnológico Techniker en Eibar, ha trabajado en la Universidad de Deusto, en el Banco Guipuzcoano, se tuvo que trasladar al Instituto Eustat en Vitoria, ha trabajado también en Eroski, en la UPV, había dicho que ha terminado hace poco tiempo, es cierto, pero se ha multiplicado en estos años. Hay una cosa que me gusta señalar, de hecho, esta semana se ha celebrado también en muchos lugares, incluido en Bilbao, el Pint of Science, estas charlas divulgativas, científicas que se organizan en distintos lugares, bares, etcétera. Quien impulsó, quien organizó en todo el Estado la primera vez ha sido ella, Inés Garmendia. Así que, es una iniciativa, lo cual indica, su interés también por, divulgar las matemáticas a todos sus niveles. La charla de hoy, que tiene que ver con algoritmos, que tienen que ver con bases de datos, con máquinas de aprendizaje, etcétera, etcétera, es el titulado Datu esikasten duten algoritmoak eguneroko bizitzan. Así que, Inés, muchas gracias. Izenburu pixka luzegi honek ez dakit oso argi dakazuen zer esan nahi duen orduan. Nahiko nuke pixka bat kontestua eman, ez? Bakizue nola entzuten dan egunero entzungo duzue behar badaze oso modan dago, ez? Irratian eta telebistan eta egunkarietan ikusiko zenuten nola badauden hor algoritmo izena duten makina batzu, konputagailuak, gure datuekin kalkulo izugarriak egiten dituztenak eta azkenean emaitza da gure bizitzako gauza guztiak, badakitela adibidez, urrengo eroskin zer produktu erosi behar dugun, edo nora bidaiatu behar dugun, edo ze musika gustatzen zaigun, inkluso gu jakin baino lehen ere ez. Eta orduan, pixka bat hori da kontestua, alde batetik dago hori ez, musika hori egunero entzuten dan, orain jakingo dute, noiz jarriko zaren gaixo, zu jakin baino lehen, eta entzuten da hola, ez, badagoela hor, mugimendu handi bat, ez? Eta algoritmoekin, konputagailuekin, matematikekin lotuta azken finean, ez? Orduan nahiko nuke pixka bat guzti hori desmitifikatu. Alde batetik egia da, hor dagoela nolabaiteko iraultza bat, ez? Matematiketan oinarritua eta konputazioa almenean. Orduan egia da, baditugula hola gauzak erabakiak hartzen dituzten, eta maila askotara egiten duten algoritmo, prozedura batzuk, baina jakin behar dugu baita ere, haien oinarrizko elementuak zeintzu dian, desmitifikatu behar ditugu, ulertzeko benetan zertan datzan, ze potentzial duten eta zer ez duten egingo baita ere, ez? Eta orduan, igual nire hitzaldian, lehenengo saiatuko naiz zuek konbentzitzen, ze potenteak diran gauza hauek eta bukaeran saiatuko gara igual desmitifikazio hori egiten, ez, pixka bat. Orduan, nahi detaztea haber funtzionatzen duen, behitu, oain dela, eta hemen protagonista beti Google da, entzungo dezute Google 1000 bat aldiz, aipatuko dut askotan. Orduan, Googleko orain dela, uste dut kolgatu dela. Orduan egingo duguna da bideoa jarri. Itxoen, badoa. Begira, Googleek ateratzen ditu produktuak, ez dakit, urtero desde logo, baina denbora guzti nahi da proiektuak ateratzen, ez? Lehenengo igual laborategian egiten ditu, eta gerotak ateratzen digu aplikazio bat, gauzak egiten dituna, ez? Gauza izugarri, nahiko impresionanteak. Orduan, azkenekoa, bera, tontakeri bat nahiko simplea da, baina ez da, ez dakit ezagutu duzuen aplikazio hau. Oain dela hilabete bat edo horrela, atera zuen Autodraw izeneko hau, uste dut telefonoan ere deskargatu daitekela, baina webera juten bazeate, honen ideia da, nik oso gaizki margotzen dut, ez? Baina Googleek badaki nik iten detola adibidez, behitu, kotxe bat margotuko dut, aldeten bezala,
oso txarra naiz, gaina ordenadoreakin, baina Googleek nolabait badaki, eta ez doa. Bai, bera, eske poliki doa. Googleek asmatzen du zer nahi nuen nik margotu, ez? Ikusten dezute hor goian ematen dizkitela hainbat aukera. Orduan Googleek badakiz nik zer nahi nuen margotu. Eta ematen dizkit aukera batzuk, azkenean marrazki polit bat egiteko, ez? Orduan, honen lema da, bere margotu zazu azkar nahi zenuna, ez? Buruan daukazun hori, nik asmatuko ez zertzan, eta lasai, nik eskainiko dizut aukera hon bat, ez? Ze, igual, ni ez naiz oso ona margotzen. Orduan, egin dezakegu beste proba bat, ez? Nahi dut ikustea, ze azkar asmatzen duen nik neukan intentzioa, ez? Orduan, behitu, kolorea hartzen dut, eta orain egingo dugu aurpegi bat adibidez. Orduan, behitu, bueno, ja, ikusten dezute ze azkar, begira aukeratzen dut, eta ja daukat marrazki polit bat. Orduan, bueno, hau, antza, igual iruituko zaizue sinplekeri bat, eta ez da bat ere simplea. Atzetik dauden matematikak izugarri sofistikatuak dira. Eta matematika hauek balio dute adibidez, Googlera sartzen bazarete, ikusiko duzue argazkietan bilaketak egin daitezkela, ez? Zer esan nahi du horrek? Esan nahi dezu, jartzen duzu katu bat, katuak bilatu nahi dituzula, Googleek irudi pila bat dauzka etiketatuta katu bezala. Hori izugarrizko inteligentzia da, ez? Berak badakin nun dagoen katua eta nunez. Horregatik jartzen dizkigu irudiak. Orduan, pixka bat, horren atzetik dauden matematikak antzekoak dira, osea, hemen dagoena, eta bere bilaketa sofistikatu horietan, ez? Eta beste hainbat eta hainbat aplikazioetan ere. Osea, naiz eta hau sinplekeri bat izan, hola, behintzat gainetik ikusten bada, atzean dagoena da vanguardista, matematiketan, eta konputazioari dagokionez. Orduan, hau ikusirik, bira, hasi naiz pixka bat hau saltzen, ez? Oain, esan nahi dizuet behitu, Andrew Ng da pixka bat Googleen atzean edo proiektu batzuen atzean egondan ingeniari edo ikertzaile bat izugarrizko aurrerapenak egin ditu mundu honetan, eta Andrew Googleen egon zen, gero joan zen Txinako Baidura, dalako Txinako Googlea, hola, eta inteligentzia adimen artifizialean izugarrizko aurrerapenak egin ditu. Oso ona da baita ere formakuntzan, jende pila bati erakutsi dio, zeren ikastaroak egiten ditu, jende asko teknika atzean dauden matematikak ikasteko, ez? Eta benetan ona da. Bueno, berak esaten duena da, eta barkatu inglesez dagolako, baina ez nekin oso ondo nola itzuli, orduan batzutan gauza batzuk inglesez egongo dira, Esaten du, elektrizitateak, argindarrak, orain dela 100 urte hainbat industria aldatu zituen bezala, orain adimen artifizialak aldatuko ditu medikuntza, garraioak, industriak berriro aldatuko du oraintxe bertan, datozen urteetan eta oraintxe hasita, eta hainbat eta hainbat jenderen bizitza aberaztuko du horrekin, ez? Egia da, osea, berak esaten duena hori da pasatzen, Karo, esaten du, aberaztuko duela gure bizitza, eta bai, pentsatzen badugu, nolabait pentsatzen baduzu, hainbat gauza gure bizitzan automatizatzen baditugu, egia da, hor badagoela aukera bat, gizakia zentratzeko beste gauza batzutan, zergatik ez. Osea, egia da, aberazgarria izan daitekela prozesu hau. Karo, beste batzuek ere pentsatuko duzue, behar bada lanpostuak kenduko dituela, eta hori ere asko entzungo duzue. Ni ez naiz hortan sartuko. Ni nahi detena da ikustea pixka bat horren atzean transformazioa handi hori datorkigu, eta horren atzean dauden oinarrizko elementuak, zen guk gizarte bezala ulertu behar dugu noraino iristen diran, eta nola kontrolatu behar ditugun, bale? Orduan, azkenean horren atzean dauden matematikak. Orduan, nire hitzaldian, ni nahi detasi konputazioaren histori labur bat egiten, oso laburra, ikusteko ze urtetatik datorkigun, guzti hau. Gero ikusiko ditugu algoritmo horiek zer dian, algoritmoak dira konputagailuek erabiltzen dituzten prozedurak, gero klasifikazioak egiteko, irudiak etiketatzeko, erabakiak hartzeko, azken finean. Algoritmo orduan da prozedura, eukidezazue hori buruan. Eta gero, ikusiko ditugu algoritmoia konkretuak. Osea, badaude hortikan esaten dira, modan dauden hitz pare bat edola,
jakin dezazuen zer diran, ez pixka bat hurbilduko gara bakoitzea ikusteko zer dian. Eta bukaera, saiatuko gara pixka bat baloratzen elementu horiekin gizarteari zer suposatuko digun, ez? Nola kokatu behar ditugun algoritmo horiek gure bizitzan eragina izango dutelako. Eta, orduan, has gaitezen historiarekin, konputazioaren historia egiten bada, asko hasiko dira Charles Babbage izeneko pertsonai batean, ez? Konputazioan gertatu den gauza importanteena da, behar bada, ulertzea edozein informazio mota zenbaki moduan irudikatu daitekela, bale? Horrek esan nahi du konputagailu batek prozesatu dezakeela, gutxi gora bera. Orduan, Charles Babbage izan zen, ideia hauek izaten hasi zen lehenengoa edo esaten da. Berak hasi zen pixka bat emendaka zuena, berak diseinatu zituen, baina gero erabate zituen eraiki makina hauek, pixka bat mentalak ziren. Orduan, berak asmatu zuen difference engine edo inglesez esaten dena, hori izan kalkuladora bat, osea, zenbakiak hartu eta batuketak eginez eta, engranaje hauekin pentsa dezakezue, batuketa bat izan daiteke mugimendu bat, ez? 3 gehiago, 2 gutxiago, orduan, halako makinekin, berak lortzen zuen polinomioak eta kalkulatzea, osea, gauza simpleak. Baina, Charles Babbageren aportazio handiena izan zen, nolabait konturatu zala, edozein kalkulo mota planteatu zezakela olako makina mota batekin, bai? Orduan, 1834an, berak proposatu zuen analytical engine, hemen hor jarri duena. Gero, beranduago egin dira, bale? Berak ez zituen eraiki. Baina, halako batean, festa batean, 17 urte zituen, honek 17 urte zituela, Babbagek ezagutu zuen Ada Lovelace. Ada Lovelace da Lord Byronen alaba, eta bere, ez dakit nola izena duen barkatu, bere haren ama matematikaria zan, osea, prestakuntza zeukan, garai hortan oso arraroa zan. Eta horran bera saiatu zan, Adari ere prestakuntza hori ematen ez, nola etxean noski zen neskek ez zuten ikasten. Orduan, Ada oso ona zan matematiketan eta Babbagek bere makinei buruz hitz egin zienean, gelditu zan lilduratuta. Orduan, Adak egin zuena zan Luigi Menabrea izeneko italiar batek Babbage buruz idatzi zuen liburu bat, berak itzuli zuen italiarretik, frantsesetik barkatu. Berdin da, orduan aprobetxatu zuen liburu hori itzuli eta jarri zituen bere kosetxako oharpila bat, kasi liburua, baina 3 aldiz gehiago dola. Eta orduan, oharraien artean, berak imaginatu zuen, esaten dena dana, historiako lehenengo programa. Programa zer da, prozedura bat esaten diozuna, konputagailuari, Babbagek buruan zeukan makina horiei esango ziena, ze pauso jarraitu kalkulo bat egiteko. Orduan, berak idatzi egin zuen programa hau, eta are gehiago konturatu zen, eta hau da bere interesgarriena, Ada konturatu zen, edozein informazio izan zitekeela zenbakiak, ez? Eta adibidez testua edo ahotsa, eta orduan gauza horietan pentsatzea bere garaian, osea, izugarrizko aurrerapena da, osea, ez zan bateren normala garai hortan pentsatzea. Behar bada orain normala irutuko zaizuen, nola hainbat aplikazio ditugun, nire gustatzen zaiten musika aukeratzen dit, prozesatzen dutena, ez? Ahotsa, musika, soinua, testua. Hori da ator historia batetik, hori ez da normala. Lehenengo konputagailuak edo makina horiek zenbakiak prozesatzen dituzte. Orduan, hor pasatzen dena da, edozein informazio mota eta edozein kalkulo motara pasatzen garela. Orduan ja egingo dut izugarrizko saltoa, pasako naiz 1953ra, ordurako, ingenieriako aurrerapenak eta fizikakoak eta bar, lotzen dira ez, IBM 701 fabrikatzeko. Hau izan zen, seriean fabrikatu zen lehenengo ordenagailua. Pentsazazue, IBM enpresak, honentzako zeukan merkatuaren tamaina zan 5 enpresei saltzea. Eta, enpresek behar zuten konputagailu handi bat, behar bada, kalkulo asko egiteko, ez? Baina oso garestiak ziren. Hau izan zen lehenengo seriean fabrikatu zena.
azkenean 18 egin zituzten, saldu zidan, eta bueno, serie horren atzetik asko etorri zian. Honek dauka kuriozitate bat, eta da, honentzako Arthur Lee Samuel, gero ikusiko dugun batek, dametara jolasteko programa bat idatzi zuela. Hau da, konputazioaren historian beti dago kalkuloiek egiteko beharra, industriak inposatzen duena, baina gero badago jendea hola pentsatzen duena, eta zergatik ez diot erakusten dametara jolasten adibidez. Ez? Eta, bueno, Arthur Lee Samuel honek IBM-en lan egin zuen, eta aprobetxatzen zuen makina hauek gauean ez zeukatela aktibitaterik, eta jartzen ziren dametara jolastea bata bestearen kontra, ez? Eta hola ikasten zuten benetan hobeto jokatzen. Eta, bueno, hori, kuriositate bat da, baina importantzia duka. Gero pasatzen gara, 80. hamarkadan gertatzen dena da, konputazio hori enpresa gutxi batzuk zutena, pasatzen dela gure mailetara, ez, etxeetara. Orduan hori egiten da, popularra egiten da. Konputazioa etxeetan daukagu. 80. hamarkadan internet daukagu, hasten dira ordenadore guztiak konektatzen. Eta azkenik, orain dela, pentsa 10 urte ez da gehiago, hasten da iPhone, smartphoneen hau. Hemen importantena zer da, hemen daukagula. Hemen daukagula poltsikoan. Zer esan nahi du? Hortikan edozein lekutara noanean, katxarro honek nire datuak biltzen ditu, ez? Nire kokapena bestain bat gauza. Osea, biltzen dizkigu eguneroko informazio pila bat biltzen du, ez? Eta orduan hemen gaude orain. Egunero datu pilo bat biltzen dira, hemen daude estadistika batzuk, pentsazazue, smartphone bat daukatenak dira 76 munduan. Eta adibidez, sare sozialak jende 134ak erabiltzen ditu. Sare sozialetatik baita ere izugarrizko datuak uzten ditugu, ez? Zeinekin nabilen, ze motatako jendearekin, pentsa gure bizitza osoa, ez? Uzten ari gara, hor, arrastoan. Gero, esan nahi nuen, smartphoneak daukan datu kopurua izugarrizkoa da. Kalkulatzen da, 1,9 giga esaten du hilean. Bueno, esan nahi dudana da, izugarri igo dela datu kopuruen zenbat datu transmititzen ari garen, ez? Eta orduan horrek dakar potentziala, enpresek gauzak egiteko datu horiekin. Eta izan ere gure bizitza, desde luego, enpresen ikuspegia erabat aldatu da, eta baita gurea ere, baina igual pixkanaka, ez? Pixka bat polikiago. Ni supermerkatu batera joaten naizenean erosketa egitera, zer pasatzen da? Alde batetik, gure smartphoneak, gure telefonoak, kokatzen nau hor, ez? Eta gero, nire fideltasun txartelarekin, eroskiko txartelakin edo dena delakoa, karo, kajara joaten naizenean, ordaintzera, lehen eroskiko kajak nolak izango ziran. Osea, manualki iten zuten kalkuloa, datu horiek ez ziran elkartzen. Osea, etzi joazen, ez? Orain, kaja bakoitza lotuta dago. Gero, nire erosketak ere denboran zehar gordeta geratzen dira, ez? Eroski gordetzen ditu. Orduan, zer pasatzen da, karo, eroski esaten dute supermerkatuei, behar bada hortatik, atera dezakegu, importantea den informazio bat, ez? Nire negozioa egiteko. Zeren, karo, hemen dagoen ideia da, nik egiten ditudan erosketak, ez dira aleatorioak, oza, nik ez dut edozein produktu erosten, ez? Adibidez, haur txiki bat balin badaukat etxean, igual pañalak erosiko ditut. Edo, igual niri gustatzez ez dut alkohola edaten adibidez, esan nahi dut, supermerkatuek bere ala ikusiko dute nire patroiak zeintzuk diran, ez? Eta horren arabera, negozio handia egiteko aukera dago. Niri eskaintza pertsonalizatuak ematen, edo behar bada deskubritzen dute, ni bezalako pertsonek produktu bat erosten dutela, eta nik ez dutela deskubritu behar bada. Orduan eskaintzen diate, ez? Orduan, hori lortzen den edo noraino egiten den, ez dakiz esperientzia izango duzuen. Baina hau da gutxienez, konputazioaren historiak ekarri digun paradigma. Oraintxe bertan hemen gaude. Eta esan dizuedan bezala, hemen hipotesi importanteena, osea, zein da? Datuek patroiak dituztela, ez? Ez dira, nik egiten ditudan erosketak produktuak zentzu bat dute, ez? Zentzu bat dute, orduan, konputagailuak jarriko ditugu zentzu hori bilatzen.
bale? Hori da erronka. Orain ikus dezagun, adibide simple batzuen bitartez, ikusiko dugu algoritmo, konputagailuek erabiltzen dituzten prozedura horiek, patroi horiek ikasteko, oso elementu oinarrizkoak dituztela, ez? Horiek ulertzen baditugu, behar bada, gero esango digute, ez dakiz zer teknika eta beste hola oso hitz ponposoekin, baina jakin ezazue, azkenean funtsean elementuak gutxi diala, oinarrizko elementu batzu daude. Orduan ikusiko ditugu etxeen prezioekin, ikusiko dugu adibide bat, gero saiatuko gera banketxe bateko bezeroak klasifikatzen, eta hortik aterako dugu eskema txiki bat. Honekin ikusi nahi duguna da, ze matematikak dauden horratzean. Orduan, nik etxe bat erosi nahi badut, idealistan begiratzen dut, aplikazio honetan, etxe pila bat daude eta bere prezioa daukatez. Estimatzen, nik nahi badut, etxe bat gustatzen bazait, igual nahiko dut bere prezioa estimatu, nire aldetik, zen, ez dakit garestia edo merkea dan. Orduan, hortarako ze patroi bilatuko ditut, ze datu eduki ditzaket, adibidez, etxea handia bada garestigoa izango da, edo segun eta ze auzotan dagoen baita ere prezioa aldatuko da. Orduan, badaude ezaugarri batzuk, nolabait prezio hori estimatzen lagunduko diatenak. Baina nik ezin dut jarri, nola jarriko dut zenbaki bat azalerari lotuta, ez? Zenbat metro karratu bakoitzeko, zenbat 1000 euro igoko da prezioa. Osea, hori ezin dugu zenbaki bat pentsatu, ez? Hortarako datuak bilduko ditugu. Orduan, datuak biltzen ditugunean, daukagu etxearen azalera, eta datu horiek dira saldudian etxeak, bilduko ditut zona hortakoak, eta beren prezioa aukiko dut, ez? Horrekin saiatuko naiz patroi bat bilatzen. Nolabait datu gehiago biltzen ditudanean patroi hori azten gara ikusten, ez? Nolabait. Eta ni saiatu naiteke simplifikatzen patroi hori, ez? Mundua simplifikazio bat izan daiteke lerro zuzen bat marraztea. Nolabait ikusten dezute patroia hori dela, ez? Hori matematikoekin formula bat da, estimatzen duten teknika daude, honek esan nahi duena da, badaukagula zenbaki bat azalerari lotuta, bale? Nola igotzen duen prezioa. Lerro zuzena denean esan nahi du metrokarratu bakoitzeko kopurua berdina dela. Prezioa igotzen den kopuru hori konstante izango dela, bai? Orduan hori da, zergatik ez da munduari buruzko teoria bat, ez? Behar bada horrelakoa da. Datuek igual pista bat ematen digute baietz. Baina egia da, hau dela simplifikazio bat beti. 100 metro karratuko 3 etxe hauek prezio ezberdinak dituzte, ez? Eta hori pasatzen da noski etxe horiek ez dialako berdinak. Igual bat oso polita izango da eta beste oso itxusia, edo eguzki gutxirekin. Orduan nolabait kontuan hartu behar ditugu gauza gehiago, eredu hori ni daukaten formula hori hobetzeko. Orduan, formula hori noiz da ona? Ona da, etxe berri bat balin badaukat, estimazioa ona baldin bada, ez? Pentsazazue, separatu detela hauetako puntu bat, gero sartzen dut formulan eta, asmatu du. Orduan nolabait, ni bilatu behar ditut olako lerro zuzen simplifikatu batzuk, baina benetan balio dutenak, ez? Zen etxe berri bat iristen denean, nik asmatu beharko dut. Osea, ezintet gehiegi sinistu edo esan nahi dut, lerro zuzen hori iristen den puntu bateraino, ez? Baloratu behar dugu benetan etxe berriekin, abertzen muzdi joan. Eta horri deituko diogu orokortzea ahalmena. Aberra ahalmena daukan, etxe berriekin asmatzeko, bale? Hori oso elementu importantea da. Orain ikusiko dugu beste adibide bat, eta pentsazazue banketxe batera, iristen dela bezero bat eta mailegu bat eskatzera, ez? Eta nik bezero hori ez da banketxekoa ez dut ezagutzen. Orduan, lehen bezala nola estimatuko dut, ni banketxeari interesatzen zaio, mailegu hori ematen badiogu, ea bueltatuko digun, diru hori. Hori interesatzen zaitez. Eta nolabait hori estimatzeko, begiratuko ditut behar bada joan dan urteko bezeroak nolakoa ziran, eta adibidez pista batzu bilatuko ditut, ez? Soldata pista bat da, zenbat irabazten duen, eta beste pista bat izan daiteke adibidez zenbat aurrezten duen, ez? Hile bukaeran zenbat gastatu duen, zen noski, nik asko irabazten badet, baina asko gastatzen badet, nire arriskua handia da, ez? Ez bueltatzeko, diru hori ez bueltatzeko arriskua. Orduan, saiatuko gara bezeroei arrisku maila bat jartzen, bai, klasifikatzen.
Hortarako, noski datuak bilduko ditut lehen urtekoenak, eta hor bilatuko dut patroi bat. Behar bada, datu gutxi izango dira, baina hasi zaitezkete ikusten, hiru horiek zirkulo batekin markatze ditut ordaindu diatenak. Eta orain hasiko zarete behar bada ikusten, alde honetan daudela gehiago, ez? Gehiago diru sarrera gehiago dituztelako, eta aurrezkiak ere gehiago dituztelako. Orduan, segurtasun handiagoz bueltatuko digute, ez? Hori da teoria. Orduan, nolabait hor saiatuko naiz lerro bat markatzen, ez? Ingo dut errealitatearen simplifikazio bat, baina igual balioko dit bezero berriei arrisku maila bat jartzeko, ez? Zer ni jakin behar dut, azken finean erabaki behar dut mailegua ematen diedan edo ez. Hori formula batekin egingo dut. Orduan, hau izan daiteke beste formula mota bat. Barrutik ez dizuet hor jarri, baino hori da beste formula mota bat, ez du zergatik lerro zuzen bat izan behar. Eta bi adibide horiek ikusita, behar bada oso teknikoak dira, baina gutxi gora bera ikutu ditugu puntu hauek. Orokortzeko ahalmena ikusi dugu, eta beste bi elementuak dira kostu funtzioa eta ikusiko algoritmo desberdinak daudela, prozedura diferenteak gauza problema berdinak ebazteko. Orduan, kostu funtzioa, igual hau ez da begira. Goratzen duzu etxe bizitzan kasuan, hor ateatzen zen guk begiarekin, ez? Ikusten genuen patroia zen lerro bat horrelakoa, ez? Hori egokitzen zen hoberen datuetara. Konputagailuak benetan zer egiten du? Kostu funtzio bat kalkulatzen du balio bat, zenbaki bat, eta orduan, kasu honi, lerro honi jarriko dio zenbaki handi bat. Ez du ondo ez da eredu hon bat. Zergatik, zatikan distantzia, hau balin badan nire estimazioa eta prezio erreala, distantzia handia da, ez? Eta denak batuz, honek emango digu emaitza txar bat. Gero, pixka bat aldatzen banoa, lerro zuzen hori, emaitza geroz eta gehiago hobetzen dijoa, ez? Eta azkenean, hoberen emaitza honena aurkitzen duen arte. Orduan, horratzetik, konputagailuak deukana da minimizazio prozesu bat, matematiketan esaten dana, baina benetan, aida kalkulatzen, kasu bakoitzen, balio bat, ez? Eta hori, jeisten dijoan arte, tak esaten du, hor daka soluzioa. Orduan, konputagailuak ikusten duzue, datuak hartuta, badaukala modu bat iristeko patroi hori bilatzera, ez? Guk begiekin ikusi dugu. Badakigu nola egiten, konputagailuak prozedura batez aurkitzen, ez? Badakigu nola erakutsi konputagailuari berak bilatzen, lerro hori. Bezeroen kasuan, berdin, adibidez honek, lerro honek oso gaizki separatuko du, porque utzi ditu nahaztuta ordaintzen dutenak, ez dutenak ordaintzen, ni nahi dut ondo separatzea, bale? Orduan hemen ere gaizki eta hemen behar bada, ondo separatuta ditu, bale? Eta orduan, nolabait hor dago prozedura automatiko bat, konputagailuek jarraitu dezaketena, nik igual begibistaz ikusten ditudan patroi horiek bilatzeko. Begibistaz, adibide hauek oso sinpleak dialako, baina gutxi gora bera, hori da. Orduan, gero azkenekoz esan nahi nizuen, bigarrena, badaudela modu desberdinak, alternatibak, gauza soluzio, algoritmo desberdinak gauza berberantzako, ez? Eta adibidez, bezeroen kasuan, linea batekin konforme den funtzionatzen du horrek klasifikatzeko, baina behar bada sinpleagoa izango litzake, diru sarrerak eta eskema horretan, ez? Markatzea bi area. Gorrian, hauek, goratzen zeate, zirkula zutenak ordaindu diate mailegua, ez? Orduan, area urdin horietan, arriskua bajua da. Aurrezkiak handiak dealako, eta diru sarrerak ere bai. Orduan, igual, guretzako erresagoa da ikusten nola dauden areak, ez? Orduan, area hauek zer esan nahi dute, diala erregelak. Nik idatzi dezaket erregela bat. Begira, diru sarrerak 2.800 euro eta aurrezkiak 10.000 baino gutxiago badira, zonalde honetan, arriskoa handia da, ez diot mailegua emango. Zergatikan ikusi dudalako, lehen urten area horretan gelditu zian bezeroak ez ziatela ordaindu. Orduan, nolabait,
badaude era desberdinak, bada olako funtzio bat edo separazio bat bilatzea, lerro zuzen bat, beste aukera bat da erregela bidez egitea. Orduan, historian zehar, ingenieriak eta matematikariak egon dira jokatzen, eta idatzi dute, ikerkuntza joan da alde horretatik, ez? Ze prozedura, ze bide da hobea? Edo erregelak idaztea, edo egingo de beste funtzio bat ezakizer, pixka bat hor daude beti, ez? Asmatzen, zeintzu dian, hoberen klasifikatzen dutenak. Eta hirugarren elementua ja ikusi dugu da orokortzea ahalmenaren hori, ez? Eta orduan, esan dizuedan bezala badaude linea asko egiteko aukera. Hau, simplifikazio bat da, eta hau da, ditugun datuetara oso ondo egokitzen den linea bat, ez? Behar bada pentsatuko duzue, hau, hobea dela, zergatik ez? Puntu guztiak pasatzen ditu. Baina ez da egia, hori da, konpleju egia da. Etxe berri bat etortzen zaitenean, marra horrekin ez dut asmatuko, seguruna, asko hobeto asmatuko dugu, naiz eta ez egokitu datu guztietara, horrelako eredu batekin zen. Azken finean horrek esaten du, azalera metro karratu bakoitzeko, hainbat igotzen dela prezio bat, hori erresa da, mundu guztiak ulertzen du, ez? Baina honek ez dauka olako interpretaziorik, ez dakigu zer da, hori ez da ona. Orduan, nolabait ekilibrio bat bilatu behar da, ez? Behar bada lerro bat ere sinplegia da. Baina bien bitartean egongo da puntu hon bat. Orduan, hori bilatzen saiatzen gara denbora guztian. Bezeroen kasuan ere, konpleju egia izango litzake hau, ez? Bezero bakoitza bere arean geratzea, ordaindu dutenak leku batean eta beste guztia bestean, eta horrek ez du zertako balio. Asko hobeto da linea bat margotzea eta, ikustean datu askorekin eta linea hori ondo egitea, ez? Eta hori errealitatearen simplifikazio interesgarrigoa da. Eta, hori dira pixka bat elementuak. Orduan, laburbilduz pixkat, hemen jarriko izuet, azkenean hitz egiten nahi geana da, datuez ikasten duten prozedura hauek, ez? Honek, erderaz, jakin dezazuen aprendizaje automatiko izena du, entzungo duzue askotan irratian eta horrela, eta inglesez da machine learning. Da, konputagailuek nola ikasten duten datuez, nola ikasten duten eredu horiek, patroi horiek bilatzen. Eta orduan, funtsean zer da, ematea, ordenagailuei ematea ikasteko gaitasuna, baina honik ikusi duzu EADak idatzi zuen prozedura hori, ez, idatzia, programa guztia, goitik bera programa hori idatzi beharrean, zein da estrategia? Datu ez ikastea, ez? Datuak hartu eta hor bilatuko ditut patroiak, bale? Programatuko dut hori bilatuko duen prozedura, baina nik ez diot idatziko formula, berak bilatuko du. Eta hori da pixka bat algoritmo hauen definizioa. Kuriositate bat, hau da Arthur Lee Samuel, lehen esan dizuet IBM 700 bat horretan, dametara jolasteko programa bat idatzi zuela, ez? Hor ikusten duzue bere tableroarekin, eta IBM 700 bat, seguruna hau da, ez dakit oso ondo hori dan justu edo ez, baina izugarrizko konputagailua handiak zian. Eta honek, bere importantzia izan du. Orduan, orain pasako gara, hirugarren sekzio hontara, eta kontatu nahi zuen pixka bat, ulertu baduzue konputazioaren egoera, noraino iritsi garen, ez? Batchen eta Ada Lovelacen garaitik onera, orain kontatu nahi dizuet pixka bat, zehazki algoritmo hauen historia, bale? Eta gero ikusiko ditugu, orain asko entzuten dian bi adibidez, saren neuronalak, eta zeinek entzun du saren neuronalak, altxako dezue, ezkeu kuriositatea daukat. Entzun dezue inun, saren neuronalak, redes neuronales eta ez duzu entzun? Hemendik aurrera ziur asko entzungo duzuela, pila bat entzuten da egunero. Eta gero, beste bat da, horrelako izen batekin, ez nekin nola jarri, baina nik uste dela errefortzu bidezko ikasketa, bai? Gero ikusiko dugu bi estrategia diferente diala. Sare neuronalak hauek lotzen dira Googleen ahalmen handi horrekin, irudiak etiketatzeko eta guzti konputazio horrekin, ez? Eta aldiz, errefortzu bidezko ikasketa hau da gehiago esaten dena kotxe autonomoena, bakarrik ibiliko diran kotxe horiek, ez? Orain dela hemendik gutxira ikusiko ditugunak esaten dute.
Eta orduan algoritmoen aldetik bi estrategia desberdin dira. Bueno, orduan, historiara joaten bagara, begira, bueno, hau oso pilatua dago, baina pixkanaka joango gara. Begira, Arthur Lee Samuelek adimen artifiziala edo inteligentzia artifizial noiz asmatzen dute termino hori 1956ko konferentzia batean. Hauek elkartu zian, dukizuten IBM-ko Arthur, zegoen beste bat, Marvin Minsky eta IBM, Harvard eta beti estatu batuet inguruan, eta Bell laborategiak ere entzun baduzue inoiz, horien artean, zegoen jendea, pentsatzen hasita zegoena gauza arraro hauetan, ez? Dametara jolasteko, erakutsiko diot ordenagailuari. Pixka bat, etzan ikusten, hortarako, enpresek nahi zuten kalkulatu, ez? Baina gero beti zegoen baten batola pentsatzen gauza arraro hauetan. Eta horiek elkartu zian konferentzia batean, udara batean, estatu batuetan, eta erabaki zuten martxan jartzea, ez? Komunitate hau. Eta orduan horra hartu zuten adimen artifizialaren izen hau, eta hasi ziren komunitate hortan lanean. Orduan, oso 1958an proposatzen da lehenengo aldiz, Rosenblatt izeneko ikertzaile batek proposatu zuen lehenengo sare neuronal artifiziala. Gero ikusiko dugu zer diran, baina, kuriositatea badautzue, begira orain dela askokoak dira, ez? Ia 70 urteia, baina orain ari gara erabiltzen lehenengo aldiz. Gero, 77an, badago algoritmo hor jartzen dut norbaitek identifikatu dezakelako, baina supermerkatuan ikusi duzu egiten den nola bilatzen ditugu patroiak supermerkatuko erosleen artean. Bilatzen, ikusten dugu zeintzuk diran antzekoak, ez, gutxi gora bera. Zeintzuk, ze erosle dituzten antzeko patroiak. Orduan, hori bilatzeko algoritmoa hau oso importantea izan da, gauza horiek egiteko. Eta da, gertuen dagoen bizilaguna edo nire antzekoena den laguna bilatzearen ideia hori, ez? Eta orduan ikusiko dut, arek ze produktu erosten ditun, porque igual niri ere interesatuko zait produktu horiek erostea. Hori da pixkat ideia. Gero, hemen urte batzuetan, gutxi gora bera, 74tik 80 ez da asko egiten. Zen, honen historia, algoritmo hauen historia beti izan da. Azten dira danak, bira ze asmatu duten, eta azten dira dalak hortan lanean. Gero igual dago arrakastaren bat, baina gero desinbertsioa dator, ez? Konfiantza galtzen dute, eta historia pixka bat hori da, aurrera eta atzera. Orduan hor dago negu bat, esaten da, adimen artifizialaren lehenengo negua, urte hauetan gertatzen da, baina 80. hamarkadan, hasten dira, deskubritzen dituzte erregela hauek, edo hasten dira asko lanean, ez? Ikusi dezute, area horiek separatzen dituztenak erregela bidez, ez? Eta orduan hor, aurrerapena handiak egiten dira, 80. hamarkadan, baina gero badago beste neguotz bat zen, ustezut negu bat, ez? Garaioz bat, etzan hainbeste lortu. Zergatikan uste zuten erregelekin oso urrutira iritsiko zirela eta ez da horrela izan, ez? Estrategia garailea beste bat izan da. Eta izan ere, 80. hamarkadan, hemen, hasten dira algoritmoak idazten, nolabait datuei begira. Honekin esan nahi du, erregelak egiten ditugunean behar bada, hasten gara danak idazten, ez? Programa idazten saiatzen gara. Estrategia hori zaila da. Benetan, asko zerrexagoa da, saiatzea prozedura batek ikastea datuen bidez. Datu pila bat ematen dizkiot, eta ikasizuk, klasifikatzen. Ez dizut nik esango nola egin. Baizik eta konputagailuak ikus dezala nola atera patroi horiek. Eta hori da gaur egun garaia izan den estrategia. Orduan, estrategia hori jarraituz pixka bat, 87an IBM-ren Deep Blue sistemak Gari Kasparovi irabazizion xakean. Eta orduan horrazten dira arrakastak, ez? 2006an, hor dago salto bat, garatutagoa, hobeto daude garatuta gauzak, eta azten da Hintonek, ikertzaile batek Deep Learning edo izena ematen dio orain,
leku askotan erabiltzen ari garen algoritmo batzuei, bale? Eta orduan deep learning da ikasketa sakona, esan dezagun, aprendizaje profundo edo. Eta sare neuronalekin dago lotua, gero ikusiko dugu zergatik. Gauza da, hori da, zuek gogoratu behar duzuena da, deep learning hori dagoela eguneroko gauza pila batetan, adibidez, ikusi duzu autodrau hori, eta Googleen irudien etiketak, eta hori horrekin egin dira. Orduan, sistema horren oinarrituta, IBM-ren, berriro IBM, Watson izeneko konputagailu batek, sistema batek, irabazi zuen Jeopardy izeneko lehiaketa batean. Jeopardy nik ez nuen ezagutzen, baina jakin ezazue dela telebistako lehiaketa bat non galderak eta erantzunak egiten dian, ez? Eta orduan, hortarako zer egin behar da, ulertu behar duzun lenguaia naturala. Ulertu behar duzu zer esaten nahi da, ez? Konputagailu batek hori ulertzea izugarrizko erronka da. Eta 2011an lortu zen. Kuriositatea baldin baduzue, mesedez bilatu YouTubeen Jeopardy zen. Izugarria da, ikustea nola ze azkar erantzuten zuen IBM Watsonek, zeuden bi pertsona jolasten eta konputagailua erdian. Eta konputagailuak ahotsa sintetizatzen du, eta da, benetan pasada bada, hori ikusten dezunean, azten zara pentsatzen egiten, hemen dagoela akurba bat, ez? Gaudele oso impresionantea da hori. Gero, 2012an, hauetan ez nahi sartuko, hor daude aurrerapen pila bat, bale? Eta adibidez, azkena da, lehen urtean, uste martxoan, DeepMindek, Googleek erositako sistema batek, irabazi zion munduko txapeldunari Go izeneko joko batera. Zizuet esplikatuko zer da, nahi bazue apuntatu izena, baina hemen ulertu behar dena da, gora jolastea ez da oso irekia da, joku oso irekia da, ez? Esaten da, mahaiko jokuen artean hau dela zaienetakoa. Eta hemen interesgarriena da, esaten zutela jokalari espertoak, adituak, esaten zuten nola jolastu zuen DeepMind sistema honek gora, bestearen aurka, momentu hortan ikusten zituztela oso estrategia kreatiboak zituela sistema honek. Hori zergatik da zeatikan, lortu dugu makina batek ikastea bere kabuz gora jolasten. Hori nola lortzen da, makinari uzten diogulako esperimentatzen, bale? Asko esperimentatzen, eta gizakiak baino askoz joko gehiago egin ditzake, adibidez, eta estrategia superkreatiboak bilatu. Eta adituek ere, imaginatzen zituzten bideak aurkitu zituen konputagailuak. Orduan, kuriositate moduan, algoritmo hauek, karo, impresionanteena da ikustea jolasten, ez? Hori da, orduan ulertzen dezu ze potenteak diran, baina gero, importanteena da zertara aplikatzen diran. IBM Watson orain, ari da diagnostikoak egiten. Eta ikusi dute, benetako medikuak bezala diagnostikatzen dituztela. IBM Watsonek esan dizuedan bezala lenguaia naturala ulertzen du, ez? Edo gerturatu da asko horretara. Orduan egiten duena da, artikulu pila bat irakurtzen ditu, baina imaginatu konputagailu bat irakurtzen, eta orduan ateratzen ditu bere konklusioak ze tratamendu den onena eta zein ez da eman behar, ez? Mediku batek bezala ia. Karo, gun nahiko genuke estrategia kreatibo horiek igual guri ematea, imaginatuko ez ditugun tratamenduak adibidez, ez? Eta hor dago pixka bat horren etorkizuna, ez? Hor egongo litzake interesa baita ere. Hori ikusi ondoren, esan dizuedan bezala, bi sistema mota ikusiko ditugu, oso ez nahi sartuko detaileetan. Orduan, guk gizakiok inteligentzia daukagu, ez? Gai gara beste bati ulertzeko zer esaten duen. Gai gara pertsonak errekonozitzeko, ez? Irudiak errekonozitzeko. Inteligentzia hori izan da gure eredua, nolabait pertsona horiek hasizianak pentsatzen nola pentsatu dezake bere kabuz makina batek, gure eredua zein da, pertsonen inteligentzia, ez? Hemen jarri dut argazki hau, nahi dizuet esan, imaginatu norbait hasten dela pentsatzen nola eraiki dezaken makina bat egan egiten duena. Orduan, hegazkina, ez? Orduan, bere eredua hasteko zein da, behar bada txori bat. Orduan,
egan egitearen implementazio hori kasu bakoitzean diferentea da. Bere egan egiteko sistema azkenean desberdina da. Baina gure ideia, inspirazioa, benetan hasierakoa behar bada txoria da. Orduan, orain pasatzen nahi dana da, sare neuronalen atzean, inspirazioa da gure garuna. Nola egin dezaket? Konputagailu bat bere kabuz pentsatzen duena. Pentsatuz nola funtzionatzen duen gure garunak, ez? Eta orduan, gure garunak funtzionatzen du, edo oso simplifikatuta, dira neurona pila bat, sare batean paraleloki jarrita. Eta sare horren forma, uste da, lotuta dagoela gure memoriarekin, ikasi dugunarekin, ez? Segun eta ze konexio dituzten beraien artean neuronak, nik buruan gauza batzuk izango ditut, edo jakintza batzuk, edo memorian gordeta, edo beste batzuk. Eta hori da pixka bat honen inspirazioa. Neurona batek zer dauka? Dauka prozesatzen duen, uste da daukat, edo, esango dut oso simple, baina prozesatzen duen unitate bat da, eta gero neuronak dauzka dendritak, nolabait informazioa haraino eramango dutenak, eta gero daukate axoiak edo aterako informazioa hortik ateratzen dutenak, ez? Osea, informazioa iristen da, prozesatzen da, ateratzen da berriz, eta simnasien beren arteko konexioen bitartez, informazio hori beste neuronetara joaten da, ez? Eta hori antolatzen da, nolabait kapa batzuetan, geruza batzuetan, geruza askotan, sare batean. Eta orduan, inteligentzia artifizialean, konputagailuen arkitektura honetan, hori izan zen eredua, ez? Ikusi duzuen bezala, 58an proposatu zen lehenengo ideia, baina orain egin arte denbora asko pasada. Osea, ez da erresa hau implementatzea noski. Orduan, ideia zer da, eskematikoki? Ni dauzkat, hola, geruza batzuk, ez? 3. Orduan, hemendik sartzen da informazioa, bakoitza da neurona bat, ez? A, B eta C. Orduan, I honek jasotzen du input bat edo informazioa A, B eta C neuronetatik, haiekin lotuta daude. Orduan, azkenean, geruza honetan, hartuko da erabakia. Imaginatu zazue, ari naizela klasifikatzen irudi bat, gero, hartzen dut informazio hori nolabait, bihurtzen dut zenbakitan, ez? Eta irudi hori katua bada, hau aktibatuko da, bale? Orduan, geruza bakoitzean, nolabait, informazio patroi bat aktibatuko da, azkenean iristeko katua dela aktibatzera. Orduan, neurona artifizial hauen potentziala benetan dator kapa asko ditudanean barruan, ez? Osea, esan nahi dut ez bakarrik hau sarrera eta bat erdian eta beste bat baizik eta asko sartzen ditudanean. Orduan gera kapaz oso abstrakzio konplexuak egiten, konputagailuek. Eta esate baterako, sistema honetan datza, adibidez, errekonozitzea testua edo ahotsa, esaldiak errekonozitzea konputagailuek. Orduan, irudien testuaren kasuan, konputagailuak behantzako irudi bat da, ez? Irudiak zer dira? Separatzen da, kuadro pila batetan, kuadro bakoitzak pixel bat dauka, balio bat, eta hori da benetan konputagailuari iristen zaion informazioa. Orduan, adibidez, O letra baldin badaukat aurrean, aktibatuko da, berarekin lotuko da, arku hau daukan geruza hori, osea, geruza honek egiten du, nolabait arkuak edo identifikatu, osea, bere lana hori da. Orduan, honei aktibatzen, O letrarekin, hau eta hau aktibatzen dira, eta bidaltzen dute aurrera informazio hori. Nolabait, buk hitza bilatzen badugu, O aktibatuko da berarekin, ez, lotuko da. Eta orduan, lotura horiek nola ikasten dira, datuak pasatzen ditugula behin eta berriz, eta banan-bana, banaka pasatzen dira, osea datu bat, eta hau da hitz hau. Orduan, beradoa aktibatzen konexio hauek, zatikan gogoratu zazue, nola esan dudan, badaudela prozedurak, joaten diranak ikusten, noiz ja daukaten eredu hon bat, etxeen hori, lerro zuzen hori hasieran txarra zen, baina azkenean ona da. Nola baitere, konputazio ahalmen izugarriak eta algoritmo sofistikatuek lortzen dutena da, datuen bidez ikastea zeintzu dian errefortzu horiek, eta geruza pila batetan, azkenean klasifikatzeko zer dan, edo katuak, edo
Osea, Googlek, imaginatu horrek daukan katalogoa, ez? Milaka irudi eta orduan egiten dute geruza pila batetan. Orduan, ikusiko dugu orain konkretatzeko aplikazio bat. Eta nik esan nahi dizuet, aplikazio hau ez dela oso ezaguna, ez importantea, ez dut uste, zeatik atera dut enpresa baten blog batetik, idatzi zuten noan dela gutxi baino. Da pixka bat konpensatzeko, ze hain naiz denbora guztian Google eta Google aipatzen, eta ez da gia mundu guztia egiten ari da gauza hauek. Zergatikan, kodea, osea, hor atzetik dauden programak, irekiak dirarako, mundu guztiak erabilditzake, ez da erraxa, baina hor daude. Eta orduan, adibidez, Atelas izeneko enpresa batek, ni behintzat ez dut ezagutzen, proposatzen du aplikazio bat, eta hori dago sare neuronal artifizial hauetan oinarritua. Orduan, imaginatu zer egin dezaketen, edo zer egin duten hauek, eta zer saldu nahi duten, ez? Gu gaixotzen garanean, gure odolean, segun eta ze gaixotasun daukagun, globulo txuri edo gehiago edo gutxiago izango ditugu, ez? Osea, kontatzen baditugu zenbat globulo txuri dauzkaten, horrek izango da indikazio bat esateko ez nagola ondo, ez? Gaixo nago. Orduan, segun eta ze gaixotasun daukaten, globulo batzuk edo beste batzuk izango dira hor dauzkatenak. Adibidez, hemen dauzkagu globulo txuri diferenteak. Eta orduan oso interesgarria izango litzake zer, eukitzea konputagailu bat, nik pasatzen dio dana irudi bat, eta beak esango iana. Bira, hainbat globulo dauzkazu mota ontakoak, ez? Adibidez, hori zergatik ez planteatu daiteke, eta hauek saiatu dira egiten, Eta orduan, nola saiatzen gara orain? Globulo txuriek elektrizitateari dagokionez, bere propietateak dituzte, uste diala eroaleak edo, osea, hor badago propietate fisiko bat egiten duna, olako katxarro bat asmatu daiteke eta erabiltzen dira, ez? Klasifikazio hori egiteko, edo kontabilitate hori. Beste aukera bat da manualki egitea. Baina, nik lortzen badut aplikazio bat, irudia pasata, hori egingo diana, behar bada 10 segundutan, izugarrizko potentziala dauka. Eta orduan, nola egin dute hauek hori? Bueno, horratzetik, esan dizuedan bezala, algoritmo hori daukate, sare neuronal artifizial bat, hori daukate. Egiten dutena da, eta hau da, klabea, ondo ulertu behar duguna da, beraiek zer daukate? Algoritmo hori ikasteko, entrenatzeko, konexio horiek ikasteko, datu pila bat dituzte. Dauzkate irudi pila bat, globulo horiekin, ez? Aislatu dituzte, nun dagoen hori, eta pasadiote konputagailuari. Pasadizkiote datu pila bat. Eta konputagailuak ikasi du klasifikatzen bat datorkionean, polinuklearra edo mononuklearra den, globulo mota bat edo beste bat. Beraiek esaten dute, begira, beraiek bere blogean. Datu hauek hartu ditugu, hainbat datu, prozesatzen, aislatu ditugu globuloak, eta bar, eta gero pixelatu dugu, ez? Osea, ordenadoreak ez du irudi hau tragatzen baizik, eta dira, zenbak, osea, pixel bakoitzeko daukagu balio bat. Bueno, konputagailua gai da, datu horien bidez, sare bat entrenatu du, ez? Konexio horiei balioak eman dizkie, eta sare hori erabiltzen du irudi berri bat datorkionean klasifikatzeko, eta hauek esaten dute, begira, 72 irudi, ez ditugu erabili entrenatzeko sare hori, apartatu ditut. Baina orain ikusiko ez du ze ondo klasifikatzen du. 71 polinuklearrak ziren, eta polinuklear bezala gelditu dira klasifikatuta. 10 ziren mononuklearrak eta mononuklear bezala geratu dira. Batean ez dut asmatu. Baina, ematen du, nahiko ondo dagoela, ez? Hasteko. Orduan hauek, egin duten aplikazio honen kodea hor daukazu, osea, hartu dezake edonork, bere irudiak sartu, eta algoritmo bat, zergatik ez, klasifikatzaile bat sortu. Orduan, honekin esan nahi dizuet, alde batetik ikusi ze aplikazio mota dauden, baina ikusi zein ari dan egiten, ez, edo zein. Ez bakarrik Google, osea, leku guztietan ari gara, era honetan pentsatzen ja, eta tresnak hor daude. Orduan, begira, orain dela urtarrian, FDA da Estatu Batuetako organismo bat, aprobatzen dituena zenbait medikuntzan hainbat prozedura, berak aprobatu behar ditu, adibidez, medikamentu berri bat. Orduan,
FDA-ak ja aprobatu du, onartu du, klinikan, osea, medikuntzan erabiltzea, Arteris, beste enpresa batek, sortu duen plataforma bat, baita irudietan oinarritua, eta bihotzeko gaixotasunak diagnostikatzen dituena irudi horietatik abiatuz, ez? Osea, irudi bat, gaixoaren irudia iristen zaio, eta medikuak 30 minututan egiten duena, makinak egiten du 15 segundutan. Orduan hori, izugarria da, ez? Hemen ez du esaten medikuak kenduko dituztenik, hor dago nik uste ez lituzke kendu beharko, baina hemen gogatzen naiz, Andrew NG, ez, hitzaldiaren hasieran esan dizuedana, karo, hau izan behar da gizartearen onurarako, ez? Irudiak diagnostikatzea hau automatizatu badezakegu, oso ondo, ez? Behar bada beste gauza batean zentratu gaitezke, baina kontuz, abertze pasatzen den urte hauetan. Behintzat FDA-ak ja aprobatu du lehenengo aldiz olako sistema bat. Orduan, gero, orain arte hitz egin dugu pixka bat sare neuronalei buruz. Ez dakit argi geratu zaizuen zen. Pixka bat komplikatua da behar bada, baina, zue pentsatu pixka bat mezua zein dan, ez? Patroiak bilatzen dira, geruza asko dituztelako, bale? Eta geruza bakoitzak abstrakzio mota bat egiten du. Orduan oso potenteak dira horregatik. Hau beste estrategia bat da. Eta hau, pentsazazue pixka bat xakera jolasten dudanean, pentsazazue konputagailu batin nola esango diogu xakean jolasteko, ez nola erakutsiko diogu. Osea, zer automatizatu behar da, ez, xakean. Gu jolasten ari garenean, adibidez hemen baldin banago, nola dakit zein dan urrengo mugimendu honena? Badago formula bat hori esateko? Ez dago zen, xakea, precisamente ez dakigu zein zan mugimendu honena, zen ulertu behar da sekuentzia gisa, ez? Osea, nik iten dut mugimendu bat, bestea beste bat, eta azkenean ikusten dut nire estrategiak funtzionatu duen edo ez. Osea, nik ezin diot esan, hemen dagoen piezari ezin diot esan, seguro, ziur, mugi honera edo beste aldera, ez da hain erresa, ez? Ikusi behar da nolabait sekuentzia osoa. Orduan, badago beste estrategia algoritmiko bat, precisamente, hau saiatzen dena, konputagailuak horrela pentsatzen, ez? Era honetara pentsatzen. Estrategia hau da kotxe autonomoen atzean dagoena, esan dizuedan bezala. Zeren kotxe batek ez daki oso ondo zer nola badijoa pixka bat ikusten, ez? Egoera zein dan, kotxeak aurrea jarraituko dut. Zer egiten du? Ingurune bat dauka, ez? Ingurunea da, xakearen kasuan tableroa, kotxearen kasuan dera dagoen karretera. Orduan, agentea, kotxeak baloratu behar du momentu bakoitzeko egoera. Xakeko tableroan nun nagon, osea, pieza bat, nun dagoen, ez? Tablero batean, pieza bakoitzak nun dagoen. Orduan, egoera hori baloratuta, agenteak, edo jolasten ari dan horrek, edo kotxeak, erabaki behar du akzioa, urrengo akzioa, osea, nora jun, eskubira, ezkerrera, mugimendu bat egin, beste pieza mugitu, akzio bat, ez? Akzio horrek ingurunea aldatuko du. Kotxearen kasuan, ez nago hor, nago aurrera, urrengo puntu batean, eta karretera aldatu da. Xakearen kasuan, komplikatukoa da, ze beste badaukat jolasten, ez? Arek ere aldatuko dit ingurunea. Baina azken finean, nolabait momenturen batean, saria dago, eta hau da klabea, konputagailuek erabakiak hartzen ikasten dutela, baina esperimentazio bidez. Osea, beraiek esperimentatzen dute, eta nolabait, ikasten dituzte estrategia horiek globalki zeintzu diran honenak, ez? Gero aplikatzen dute noski, momentu bakoitzean erabakitzen dute ikasi dituzten joko guztien arabera zeintzan mugimendu honena momentu bakoitzean. Orduan, gauza da, kotxeen kasuan, adibidez, kotxeen kasuan zer gertatzen da, imaginatu zenbat informazio baloratu behar deten, ez? Osea, estrategia hau pentsatzea oso zaila da. Baina hori elkartzen da nolabait deep learning teknologiarekin lehen ikusi dugun sare neuronal artifizial horiekin, eta bien artean egiten da posible informazio guzti hori bihurtzea akzioetan, ez, momentu bakoitzean. Orduan, begira, 2016ko martxoan,
estrategia hori esperimentazio bidezko ikasketa horrek eman zuen emaitza izan zen Lee Sedol munduko txapeldunari konputagailu batek irabazi ziola Googleen DeepMindek irabazi ziola Lee Sedoli jokoa, Go honen jokoa. Go da hori tablero esaten dute jokoa oso konplikatua dela, zen nolabait zaila da hortara jolastea, oso kreatiboa izan behar da. Eta honek frogatu zuena zen, konputagailu honek bide oso kreatiboak bilatzen zitula. Benetan, ahalmena dauka pila bat esperimentatzeko eta ikasteko zentzu dian estrategia honenak, ez? Eta behar bada gizakiak ezin du horretaraino iritsi. Eta hori da pixka bat, kotxe autonomen atzean dagoena. Hori, orain asko adi dira ateratzen, esaten da, udara honetarako egongo dela ez dakiden Audi A8 edo niri kotxeak ez zaizkit asko gustatzen, badago marka bat aidena saltzen, baduela kotxea erdi autonomoa, dala bigarren mailakoa, lehengoan irakurri nuen, honek esan nahi du, bigarren maila, esan nahi du, sistema hori daukala, baina ez da erabaziatzen, momenturen batean oso komplikatua baldin bada ingurunea, esaten dio, konduzitzen nahi danari, esaten dio, hartuzuk volantea, nik ez dut argi ikusten, ez? Eta orduan ez da erabat autonomoa baizik, eta segun eta ze momentutan esango dizula zuk gidatzeko, zuk hartzeko volantea. Gero, ez dakit badaude arazo etikoak, ez, kotxeetan, eta hori da behar bada, aidana egiten, ez hain azkar jutea, teknologia egina dago, baina, arazo etiko larriak daude, ez, imaginazazue kotxe bat, badoala, aurkitzen dela ibiltari batekin, peatoi bat, eta orduan ibiltaria gaizki aida pasatzen, ez? Eta orduan ez dio denbora ematen geratzeko, zer egiten du? Edo ibiltaria harrapatu, edo kotxean dijoana, horrela ezkerretara jun adibidez, eta hiltzen du gidaria, ez? Nola erabaki dezake kotxe batek? Hori ez da adimen artifizialaren gauza, hori beste gauza bat da. Baina, sistema hauek implementatzen ditugunean, konturatzen gara, hori ere nolabait konpondu behar dugula, ez? Edo ez dakit behintzat, hor dago arazo handi bat. Orduan, precisament, hitz egin nahi nuen pixka bat, oneraino jarraitu badiazue gutxi gora bera, ze elementu dian importanteenak, eta hemendik aurrera gogoratzen badituzue gutxi gora bera, esan dizkizuedan termino horiek, ikasketa sakona edo deep learning, sare artifizialak, sare neuronal artifizialak, hori da mundu bat, beste bada errefortzu bidezko ikasketa, kotxe autonomoena, bi mundu horiek egon dira oso arrakastatsuak. Orain zue badakizue pixka bat, zer egiten duten, ez? Zer egiten dute, datuen bitartez, entrenatzen dituzte programak. Gauza ez da programa idaztea, baizik eta datuak erabiliz, patroi horiek ikastea, eta klasifikatzaile horiek eraikitzea baino datuen bidez. Orduan orain galdera kontrakoa da, ez da nola egingo dut konputagailuak ikasteko, ez pentsatu klasifikatzaile bat daukagula, edo irudiak hartu eta etiketatzen dituena, ez? Orain pentsatu behar dugu, algoritmoa hor dago, gogoratzen daiz matematikak konplikatua ziala, baina zer da importanteena, sartzen ditugun datuak, benez hori ikasten dute, datuetan dauden patroiak, hortik hasi gara kontatzen historia, ez? Eta orduan beti pentsatu behar dugu, ze datukin ikasi duzu, ze datuetara aplikatu behar dugu, ze egoeratara. Hor gizarteak asko esan behar du. Gauza bat da, garaje batean dauden Googleko ingenieri batzuk edo asmatzen dituzten sistemak oso politak eta oso sofistikatuak matematikaren aldetik, baina beste bat da gizarteak zer esan behar du horri buruz. Asko esan behar du, ez? Zen sistema horiek martxan jartzen diranean, erabakiak hartuko dituzte eskala handi batean, ez? Danak erabakiak hartuko dituzte. Eta orduan oso importantea da guk ulertzea zer diran eta zer ez diran. Adibidez, pentsazazue, orain ze pasako da, ze pasatzen nahi da, irudiak prozesatzen ditugu, bai? Datuak zer izan daitezke irudiak sartu eta zer lortuko dugu, etiketatzea, edo bestela, etiketak proposatzea, ez? Nik proposatzea, aplikazio desberdinak dira,
edo bestela bilaketak egitea irudiekin. Hori zergatik da, datua, irudia baldin bada, badakit algoritmoa pasatzen da, klasifikatzaile bat sortzen. Beste datu mota bat, audioa, ez? Ahotsa, errekonozitu daiteke, edo bestela, behar bada musika klasifikatu, rocka den, edo musika klasikoa, aplikazio pila bat ateratzen dira hortik, edo bestela, hitz egiten ari den pertsona hori identifikatzea, bestain bat aplikazio imaginatu ditzakegu. Aplikazio guzti hauek, oso matematikak dituzte, sofistikatuak, ikusi dugu, datu pilo bat dituzte, baina azkenean gure bizitzan aplikatzen dira, ez? Eta era berean testua, testuak prozesatzen ditugu, eta zer daukagu? Testu bilaketa. Gero daukagu, adibidez, korreo bat iristen denean, korreo hori spam den edo ez, osea, zerbait saltzen ari dian edo benetako korreo bat den, hori klasifikatzeko aukera ere ematen diate. Eta gero beste aukera bat, da itzulpengintza automatikoa, ez? Ezaki saiatu zareten, beti Google esaten dut, eta amorrua ematen dit, baina egia da, Googleek dauka translate edo joaten bazarete web horrira, izugarria da nola hobetu dan, ez? Zuk sartzen diozu testu bat ingelesez, eta ematen dizu euskeraz adibidez edo gaztelaniaz. Eta hori zergatik da, testua prozesatzen dutelako, nola prozesatzen dute, ikusi dugun modu horretara. Sare neuronalak eginez, geruza pila batekin, bakoitzak abstrakzio bat egiten du, eta montatzen dit testua beste hizkuntza batean. Orain ja, pentsatzazue badakigu nola funtzionatzen duten. Datuak dira elementu nagusia, gero badago hor matematika sofistikatu bat hortikan, eta azkenean ni dakat aplikazio bat. Orain gaizarete, ez da zuen mesede sinistu ondo funtzionatzen dutela. Osea, segun, adibidez, itzulpen gintza hontan lan asko da oraindik egiteko, ez? Ez dira oso onak. Aldiz, igual etiketatzen edo ikusi dugun medikuntzan egingo diran irudien errekonozimendu hori diagnostikoak emateko eta behar bada oso onak dira, ez? Esan nahi dut, algoritmoak igual berberak dira, baina arazo bakoitzaren konplexidadea edo horrek daukan erronka oso desberdina da. Orduan ez pentsatu, gauza guztietan berdin aurreratu dugula algoritmo horiek daudelako, baizik eta segun eta ze datu mota den eta segun eta ze aplikazio, zailtasuna desberdina da, ez? Horre daukana. Orduan, guk gizarte bezala, nire ustez gauza hauek preokupatu behar gaituzte. Ja elementuak ezagutzen ditugu, badakigu datuak dirala klabea horrez eta zertara aplikatzen diran. Algoritmoen transparentzia, edo transparentzia eza esango nuke. Zeren eta ikusi eta aurrea jarraituko dut, behitu, science-en eta barkatu, beti inglesez dagolako, baina esaten zuten, orain dela gutxi, martxoak 7an, ateratzen dira horrelako notizipila bat. Esaten dute, brain-like, garuna bezala funtzionatzen duten konputagailu horiek, sare neuronaletan eta oinarrituta daudenak, zer dira kaja beltz bat. Osea, ez dituzte ulertzen ez da egin dituzten ingenieriek ere. Hori zergatik da, algoritmoa edo prozedura oso argi dago. Osea, norbaitek publikatu du, pasoak haue dira, matematikak oso argi daude, matematikak beti daude argiak, ez? Kalkulua hau da, formula hau da. Algoritmoa entrenatzeko formula hau da. Baina, hortik ateratzen den klasifikatzaile hau, zer da? Osea, ez daki inork. Zergatik antzeren, hain konplejuak dira, hartzen dituen erabakiak, eta geruza bakoitzean eta oso sakonak dira, ikusi duzuen bezala, lehen, arku bat eta beste arku bat zan O letra adibidez, ez? Izan daiteke. Osea, hori ze geruzatan pasatzen da, osea, inork ez du ikusten, ez? Zuk hau, entrenatzen duzun klasifikadore hau daukazunean, gero jazakizu nola funtzionatzen, zergatik hartzen dituen erabakiak, erabaki bakoitza zergatik hartzen duen, ez? Eta orduan, orain, pentsatzazue, ikertzaileak ari dira ikertzen gauza hauek hobeto ulertzeko. Zergatikan, nik esaten badu sistema bat oso ona dela, pentsa, entrenatu dut datu pila batekin, eta datu pila bat sartzen dizkiot eta egin du superondo. Baina, ni ez dakit, nik behar baden jakin nahiko nuke nola funtzionatzen duen, ez? Zergatik hartzen duen erabaki bakoitza.
Orduan orain ikerkuntza asko bideratzen ari da katxarro hauek hobeto ulertzera, ez, barrutik. Orduan, gizarte bezala eskatu behar dugu transparentzia honetan. Ez bakarrik kodea libre egotea. Googleek jarri du TensorFlow bere sistema, hor dago libreria. Sar zaitezkete eta hor dago kodea. Baina horrek ez du esan nahi klasifikatzailea ulertzen erresa denik. Ez, erabat kaja beltzak. Orduan, horretan dago lan handia, gizarteari interesatzen guk eskatu behar dugu sistema horiek ulertzea, bale? Orduan, gustatzen zaizita hau da, Sarah Watson da Harvardeko ikertzaile bat, ez nuen ezagutzen, hau prestatzen ari nintzela ikusi nuen, eta honek esaten du holako zerbait. Gizarteak eduki behar ditu bere eskura, adimen artifizialak klasifikatzaile hauek, erabakiak nola hartzen dituzten ulertzeko, ez? Algoritmoak matematikak izateagatik ez dira perfektuak, ez da egia absolutua. Ez ezkeba, nola datuen bidez, gure eguneroko datuen bidez ikasten dituztenez, bakarrik dira onak datu horien arabera, osea, datuak onak badira, eta ondo isladatzen baduten ere bizitza, hortik ikasten den algoritmoa ona da, baina datuak dira, ez, begiratu behar duguna, osea, nondik ikasi dut, nola hartzen ditu erabakiak. Guk gizarte bezala hori eskatu behar dugu. Eta begira, oso argi ikusiko duzue adibide honekin. Orain dela pare bat urte edo horrela, Google erabiltzen zuen pertsona beltz batek, beltza ezakit pentsatzen dut, bere etxera joan zen eta ikusi, argazkiak ditut hemen etiketatuta, ez? Badakizue Googleek pertsonak ere etiketatzen ditu, bilatzen dizkigu antzekotasuna badakilako, ez? Ikasten duz antzekotasun bidez, abertzen dan dagokion etiketa, ez? Orduan, bere etxean deskubrituzun, bere lagun beltz batzuk, neska lagun beltz batzuk, gorila bezala etiketatzen zituela Googleek. Gorila bezala, orduan, kriston amurrua eman zion eta jarri zuen Twitterren eta bere ala Googleek erantzun zion eta niri erantzuna irutze zait. Oso interesgarria, ez bakarrik errorea, pentsa, errorea oso handia da. Osea, sistema batek igual asmatu dezake 189an, baina 100 bata baldin bada gorila bat bezala klasifikatzean nire lagun bat, benetan, igual ez da bat ere ona sistema hori. Orduan, gauza da, niri gustatzen zait asko Googleek eman zuen erantzuna, eta da, begiratu behar dugu ze pasadan. Zergatikan, hor daukatelako kriston klasifikatzaile ona, eta ona da, benetan, baina ez dakit nola hartzen dituen erabakiak, zergatik etiketatzen du hori gorila bezala. Ez dakite, ez da inerresa ikusten. Eta orduan, gauza da, hori da arazo bat, orduan, sistemak ari gara bilatzen, hobetu ulertzeko katxarro horiek. Beste gauza bat, eta hau igual evidentegoa da, zuentzako, erresagoa da ulertzen, noski, hainbeste aplikazio mota ditugunez, badagoela aukera gaizki erabiltzeko, ez? Eta adibidez, Facebooken egon zen eskandalo bat, eta da ondorengoa. Australiako egunkari batek, deskubrituzun edo sartu zen bere dokumentan edo olako zea bat egon zen, deskubrituzun Facebook ari zala garatzen sistema bat gaztetxoak klasifikatzeko bere egoera emozionalaren arabera, ez? Triste zeuden edo kontentu, klasifikatzaile bat zeukan. Orduan, hori, areago, Australiako egunkari honek esaten zuen hori nahi ziotela saldu edo nahi zuela erabili enpresa batek iragarkiak sartzeko, ez? Ikusten zuen, zein zegoen triste eta horri saltzen diot, ez? Sementazio bat iten zuen. Karo, hau, argita garbi oso gaizki dago, ez? Orduan, Facebookek erabilera oso txar bada, ez? Argita garbi. Facebookek erantzun zuen, konpainiak hori gezurra da, ez dugu saltzen erraminta hori. Baina bai, egia da, ari gara egiten estudio bat, interesantea iruditu zaigulako ikusteko, ea asmatu dezakegun gaztetxo hauek nola sentitzen diran, ez? Hainbeste datu ditugu, eta patroiekin eta algoritmo hauekin, aber hori garatzen dugun.
Orduan, esaten du Facebookek, admititzen dugu ikerkuntza honek ez zuela jarraitu sistema estandarra. Osea, enpresak dauzkan kontrolak erabakitzeko ze ikerketa mota egin daiteken eta zein ez. Orduan, badirudi hau pixka bat atera zela eskema orokorretik. Honekin zer esan nahi dut? Mundu akademikoa oso zorrotza dela, zer ikerketa egiten dugun, eta nik ikerketa bat egin dezaket, argitaratzen dut eta jende pila bat etorriko da ikustera zentzua daukan, ondo dagoen edo ez. Osea, hor dago kontrol sistema bat, ez? Eta orduan pentsatu behar dugu, zergatik egin behar dute enpresek kontrol hori. Osea, ez da gizartearen gauza, ikustea zertarako erabiltzen diran eta zertarako ez. Pixka bat hori da, zuengan jarri nahi nuen galdera, ez? Baina eman nahi nizuen konfiantza pixkat, jakin konfiantza zer daukagun esku artean, ez? Gizartearen galdera izan behar da hori. Osea, sistema horiek ondo ulertu behar ditugu, eta gure eskutan egon behar du zertarako erabiltzen diren eta zein garatzen dituen eta nola. Baina hortarako ulertu behar dugu pixka bat ze elementu dituzten. Eta, bueno, hori izan nire hitzaldia. Bueno, no sé si alguien quiere hacer alguna pregunta. ¿Hay por aquí alguien? ¿No? Bueno, pues si no hay ninguna pregunta, agradecemos a Inés su participación, a todos vosotros por venir, así que muchas gracias. Gracias de nuevo. Gracias.